Basen behintzaleok, zen modu zaudete? Aizue, liburu magikoari ipuin barregarri bat eskatu diot, eta ona ekarri nau. Gaur kontatuko dugun ipuina, Arin kalabaza! Menditontorreko etxe baten atzo zaharra bizi zen, emakume zaharra. Eta bakarrik bizi zen arren, oso pozik bizi zen. Hantxe bere txakurtzuekin, bere katutxuekin, bere oioekin, txerriekin, primeran pasatzen zituen egunak. Egun batean eskutitz bat jaso zuen. Nire loba eskondu egiten dala eta eskontzara gonbidatzen nauela. Oi. Aizue, bere txanorik ederrena jantzi, bere soineko ederrena jantzi, bere gauzak hartu eta ara joan zan bere lobaren eskontzara denbora galdu barik. Eta bidea hartu zuen, tipitapa, menditik zegoela, topatu zuen otsoa. Otsoa, emakume zaharra hemendik. Orduan emakume zaharra jan egingo dut! Ez. Mesedes, begira. Ni oso argala naiz, eta nire zurrak utzik daude, eta ez duzu izango haragirik jateko. Begira, gauza bat egingo dugu, Otso jauna, nire lobaren eskontzara noa, eta handik buelta egiten dudanean, lodiago egongo naiz, zapore gehiago ikiko dut, mesedez utzi joaten eta bueltan jaten nauzu, gozoago egongo naiz eta? Tira, arrazoia duzu. Argala, samarra zaude. Oso ondo, joan zaitez eskontzara, baina bueltan hemen izango nauzu, Itxeroten. Beldurtuta, bide hartu zuen berriro ere. Eskerrak, otsoak ez nauela jan. Zelako beldurra. Tira, ia, harinago joango naiz, ia laster heltzen naizen. Eta tipitapa, basoan zegoela, bapatean, antze, indarra lantzen. Hartza topatu zuen. Hartzak emakume zaharra ikusi eta... Ze sortea nirea, gaur emakume zaharra, jan egingo dut! Ez. Barkatu, baina ez du merezi ni jateak. Ez, begira, oso argala nago, begira nire gorputzean bakarrik ezurrak daude, eta zuk zer egingo dozu zurrekin, Zuk behar dozu haragia. Begira, nire lobaren eskontzara noa, eta badakizuzuk eskontzatan pilo bat jaten dala, utzi joaten eta bueltatzerakoan lodiago egongo naiz, eta orduan jango nauzu. Orduan jango zaitut, que goze naiz, Ondo da, tira, baina bueltatzerakoan...
hemen egongo naiz, zu itxeroten. Oi, bai. Bai, bueno, bueltar arte, agur. Eta alde egin zuen. Oh, zen olako beldurra. Bueno, ia nire lobaren etxera heltzen naizen, Ze hemengo basoetan ez dakit nik zer gehiago topatu daiteken. Oi, ama. Eta aurrera egin zuen, eta aurrera. Bidetik zegoela, orduan topatu zuen. Lehoia topatu zuen. Begira ze sortea nirea. Atxo zaharra jango dut gaur. Atxo hori! Jan egingo zaitut! Ez. Begira, atxo zaharra naiz, ezurrez betea, eta haragirik ez daukat. Beraz, jaten banauzu ere, gozeaz hilko zara. Begira, nire lobaren eskontzara noa. Han, badakizu pilo bat jaten dala, eta lodi-lodia bueltatuko naiz. Itxeron hemen eta bueltatzerakoan jaten nauzu? Tira, egia da. Ezurrak, baino ez zarela. Tira, joan zaitez baina, bueltatzerakoan, hemen itxeroten zaitut. Aginak, ahoa berotzen, Oi, ama, zenolako beldurra. Emakumea, korrika joan zen. Oi. Eta eskerrak handik gutxira, bere lobaren etxera heldu zala. Eta lobari kontatu zion, gertatutako guzti, beldurtuta nator. Amatxo maitia, baina, zenolako basoak dira hauek. Hartza, otxoa, lehoia, baina. Lasai, amumatxo, ez kezkatu. Bi arrondo pasatuko dugu eta konponduko dugu. Eta lotara joan ziren. Eta hurrengo egunean, goizean goiz, esnatu. Eta eskontza eguna zen. Bueno, ze ondo pasatu zuten. Egun osoa ibili ziren dantzan hemendik ara musikarekin, janariarekin, jendearekin. Primeran pasatu zuten. Egun osoan zehar dantzan egiten, parranda egiten. Eta gau osoan zehar parranda egiten. Ze ondo pasatu zuten. Hurrengo egunean, emakumeak buelta egin behar zuen. Eta, aizue, guztiz beldurtuta zegoen. Oi, nire loba maitea. Eski beldurtuta nago, oi. Amuma, itxeron, ideia bat daukat. Eta lobak hartu zuen kalabaza bat. Kalabazarik handiena, zulo bat egin zuen. Eta bertan, Amuma sartu zuen. Amuma, ondo zaude hor? Boi! Tira! Tapa jarri zuen, eta Amuma aldapatik biraka bota egin zuen. Ta biraka. Lehoiaren gana heldu zen. Lehoiak kalabaza gelditu eta kalabaza bat, Kalabaza! Aizu, zuk ez duzu ikusi atxo zaharra? Atxo zaharra ez, nik ez dut ikusi atxo zaharrarik, ez emakumerik, ez da ezer ere ez. Ez, harin kalabaza, egin azkarrago! Eta hori esan da, bueltaka, biraka, bidea jarraitu zuen. Eta bide erdian gutxi gora bera, antxe, hartza jarraitzen zuen. Kalabaza ikusi zuenean, kalabaza
geldiarazi zuen. Kalabaza bat, Kalabaza! Zuk ez dozu ikusi atzo zaharra hemendik? Ez, esan zuen emakume zaharrak kalabazaren barruan. Ez, nik ez dut ikusi inongo atzorik ez atzorik, ez emakumerik, ez inolako inorrerez. Oi, harin kalabaza, korrika, kalabaza. Eta bueltaka, han utzi zuen hartza. Dakit nik kalabaza horretan. Eta bueltaka. Otsoa zegoen lekura arte. Eta otsoak, kalabaza gelditu zuen berriro ere. Aizu, kalabaza bat hemendik, ze gauza raroa. Ezan kalabaza, ez aldozu ikusi hemendik atzo zaharra? Ez, nik ez dut ikusi ez atzo zaharrik, ez emakume zaharrik, ez inolaz ere ez, inor ere ez. Ez, harin kalabaza, korrika. Eta bueltaka, kalabaza bere etxera heldu zen. Zein olako zorabioa daukadan, baina, bizirik nago, eskerrak nire etxean nagoela ja. Baina zer da hau, aurritzeroten. Aizue, emakume zaharra salbatu egin zen honetan, baina bide erdian gelditu ziren hartza, otsoa eta lehoia. Eta hirurok goseaz hiltzen gau horretan lokartu ziren eta kalabaza erraldoiekin egin zuten amets. Pentsatzen, urrengo baten kalabaza harrapatzen bazuten, jan egingo zutela. Aizue, gustatu zaizue gaurko ipuina? Kalabaza hau beldurgarria da, baina bestea eskerrak egon dela zei deia ona, Kalabazarekin etxera bueltatzea eta zuen kalabazen barruan ipuinak baldin badituzue eta nahi baduzue nik kontatzea, idatzi guzue eta nik kontatuko dizuet. Eta orain, ni banoa nire kalabaza ondo zainduta, ia hortik, otsorik topatzen dudan, edo agian hartza, edo agian lehoia, ni banoa, zelako beldurra, agur, mila musu! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.